Dentista nor da? Kaixo, hitzordu bat behar dut. Ze egunetan eta ze ordutan? Lehenengo izena esango dizut. Nire izena da Maria Mustajo. Posible daukazu azaroaren 7 ordubietan hitzordu bat egitea. Ez bakarrik aukera dut asteazkenean, ostiralean eta larunbatan 11etan. Bale, nahi daukatzen du asteazkenean 11etan. Zui? Bale, baina zer gertatzen zaizu? Txantxarra daukat. Ze pena, ez? Bai. Agur. Kaixo, okulista sendagilea naiz, zer behar duzu? Ez dut ondo ikusten eta baitauneko batzuk behar ditut. Lehenengo proba batzuk egin behar dituzu eta gero betaurrekoak emango dizu. Bale. Zer dutan daukazu libre? Seietan, azaroaren 1ean 6etan. Bale, hori ikusiko gara. Bai. Agur. Leoren ama sendagileari deitzen dio. Rin, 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 rin. Bai, sendagile zerbitzua, nor da? Bai, kaixo, gaur ikastolan nire semea eskarietatik erori da eta berauna eskatu da. Zeba, orain agenda ez dut hemenik. Ordu batean dituko dizut eta hitzordu bat eman dizut. Agur. Bai, agur. Bai, miren? Bai, kaixo, hortik dago nire agenda. Ez, hemen bakarrik dira. Bale, eskerrik asko. Hemen. A ver, hemen. Ring, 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 ring. Kaixo, zein da? Bai, sendagia naiz. Bai, kaixo. Agenda aurkitu duzu. Bai, aurkitu dut hementxe dakar. Esan didazu ze dituzu libre zure semea onera etortzeko eta ikusteko aber nola dagoen biomena hori. Bai, ostegunean eta igandean libre. Nik ezin dut horretan, abenduan 12an, osteguna dela, 6ak eta erdietan baduz. Bale, nire. Barkatu, ze izena duzu? Sara. Bale. Zure izenan jartzen du hitzordua edo zure semearena? Nerea. Bale. Telefonoaren zenbakia, mesedez? 666 zazpi-zazpi-zortzi, bost-hiru, bat. Bale, abenduaren 12 arte, agur? Bai, agur.
Bai, ze egunetan duzu? Nik ostegunean aldut, zu? Ni ostegunean eta ostiralean. Hobeto ostegunean. Eta ze hori zara?